Besteik gabe aurkezpena, nahore alkorta aurkezpena ondik ez du behar, alkatie dano ezautze zute, eta ni Josu Labaka, azpitiko udaleko zinegotzile eta hirigintza batzorde burue. Gaurko batzar iriki honen asmo edo helburue da, Korrugadoseko gaien ingurun ahalik eta informazio transparente eta objektibuna ematie. Egite esan gaur ez genuen hemen egon nahi, ez da gai honen ingurun hitz egiten aritu ere publikoki, uste deulako oaindik ez da olako nahiko helduta eta ez dalako komeni. Uste deu ez dala egokile gai honen ingurun publikoki gauzak astindu duen bezala astintzie. Aukera txikilenik baleo Korrugados irikitzeko pentsatzen dugu ez diola mesedeik egiten gai hau publikoki astintziek, baina, hala erabaki debe, hala indebe, eta azpeitile zurrunbilo mediatiko baten erdilen kokau digute, eta Korrugadosen gaie, hor da bilez, bolo-bolo, bai mediotan eta baztar guzitan bueltaka ez. Egoeri hola izan da, behartuta sentiu geha, batetik, herriekiko konpromiso horretik edo gardentasunarik eta hori egiteko, uste deulako azpeitearrak eskubididak ebela odak ezutela jakiteko, herrientzako importanti din gai hoien inguruen, eta guk udal ordezkai bezala, bete beharra dakeula ere gai hoien inguruen, transparentziz, arduraz eta argi jokatzeko bai. Orduan, hori esan da, saiauko geana da, alik eta moduiko objektibunin, zehatzen nien, azaltzen, nola da on gaie, eta gaur-gaurkoz guk dakeun informazioen arabera, zein dan egoerie bai. Batzarra bizatitan banako deu, batetiken, nagorek azalduko bizkat egoerie nola da on, eta gero bigarrengo zatilen, zuei emango izueu hitze, nahi dezuten iritzi, galdera eta konpartitzeko, bai. Orduan hori, nahore eta bilon hartin dinamizako deu bigarrengo zatilen, eta besteik gabe, eskerrak eman etorri izaten danoi, eta nahorei pasago jotitzen. Josuk esan duen bezala, eskerrik asko, gaurko batzar iriki honta etorri izaten danoi. Josuk esan duen bezala, ez genuen espero, hilabeteko epienez, hau publikoki edo azaldu gara ukitzie, baina uste deu, garrantasunin baitan, herritarrak merezi debela, ez da, informazio izatie. Gu gure aldetik dakeun informazioe alik eta era objektibunin asaltzen zailako geha, eta gero, norbeak, ata ditzela bere konklusioak. Piskat, bileri hasiera amateko ez, azpitiko udaletxien posizioe, asaldu nahi deu, norbaitek zalantzan jartzen badimadu ere. Hasieratik argi eta garbi asaldu deu, lanpostuk sortzeko balizko aukera honen aurrien, guk interes handilega dakeula, guztiz interes hauta gaudela, udal gobernu bezala, nola ez, ezin du bestela izen, hasieratik erakutsi deu asmo hau, prozesu gontan egon gehan eragile guztiei ere hause azaldu dio, eta lehen puntu bezala hau azpimarratzie nahi dugu. Aukera posible guztiek aztertzeko prest gaude, guztiek. Baina aukera guztietaz hitzeiten azten genin, aukera legal guztietaz hitzeiten nahi geha. Emaper matiz hori ez dala beharrezku, baina usteet gai hontan procedenti dala. Aukera legalataz hitzeitakun zertaz aigea. Balizko proiektu hipotetiko badakeu, eta guk esaten deu, proiektu horren alde lan ingo deula, baina proiektu horrek bete berritula berme juridikok ingurumen baimen eta irigintz arau guztiek. Nahi eta nahi ez, hola izan berdula. Bestela, azpeitintzako herri bezala, o azpeitearantzako ondorio kaltegarriek ekarri itzazkelako. Elkarlana aipatzea, elkarlana eta erakundin arteko errespetue. Zeratik hitzeite du elkarlanaz? Olako proiektu bateatik hitzeiten azten gehanien, kasu honetan jarduera klasifikatua edo jarduera zailkau baten aurrin gaudelako, eta nahi ez, olako proiektu bat martxan jartzeko, beharrezko dalako
eskumen konpartitu batzuk bat eitie. Ingurumen baimena Eusko Jaurlaritzan eskumena da, beraz, behai da okilo eremu hortako baimena ematie, eta dakeu beste hanka bat. Dala, hirigintz antolamenduko plan orokorra. Hirigintz antolamenduko plan orokorran eskuduntza Azpeiti da okilo, eta Azpeitiko herriek horren inguruko erabakile hartuzun, 2013ko hirigintz antolamenduko plan orokorra onartu zunin. Beraz, elkarlana nahi eta nahi esku izango da, olako proiektu bat aurrea atean nahi baldin bada. Esan deu, erakudin arteko errespetue baita. Errespetue eskatzen deu, guk, herri bezala, udal autonomi bezala, eta herri honek hirigintz antolamendun hartuzun estrategio edo erabaki horren gainien. Eta, bueno, pixkat kokatzeko ez, nola etorri geha ona, o nola iritsi geha honean jo. Bueno, 2008ko azaruen, ohar bateratu bat atea genuen, Azpeitiko udaletxiek eta Christian Lai enpresak. Bertan, argi adierazi izan, ez zala enpresa hori gehiago martxan jarriko, irekitze hori ez zalako bideragarrile, ekonomikonki, eta nolabait, erabaki genuen, eremu hortako garapen urbanistiku aztertzen hasti. Ingenieritza talde batekin juntau ginen, kostiente ginen baita ere horrek epe luze bat eskatzen zula, baina aztertzeko presta agertu ginen. Eta hain ziur ematezunez bideragarri etzala, esan genuen, herrilei hau, ofizialmente komunika ingo jau. Eta hori zantzan, 2008ko azarun, ateasan ohar batera haue. Gero ja fetxak konkretuken ezakorratzen, abendu bukaeran, urtarrila hasieran, zurrumurro batzuk iritsi zitzaizkigun, bilera ez ofizial edo informal bat ere izanun, horren berri adierazi zidaten, karguadozek aukera bat izan bazula, Azpeitin jarduera hori martxan jartzeko, eta, bueno, zurrumurro hori konfirmauta gerau zan, otzailin 18 bilera bat ingenun, udal ordezkariek, Christian Laiko enpresako ordezkariekin, eta han, lehenengo aldiz, behaiek enpresa hori irikitzeko asmue konfirmazio guten. Bilera hortan, udal gobernun aldetik, bueno, kasu honetan ezan Josu eta Bilo ginela, gero komunikatiboki ez, gauz batzuk azaldu die, zer esan zan, zer ez genuen esan, bueno, zer esan zan, zer ez genuen esan. Lanpostu sortzeko balizko aukera horren aurin guztiz interes haute geundela, oso interes haute gaudela, eta aukera guztiek aztertzeko prest gaudela. Baina udal ordezkariek gehan nenien, azaldu genuen, hirigintzako plan orokorra nola zauen, zer adierazten zu eremu horiekiko. Dena den, gu udal ordezkari bezala eginen, baina kostiente eginen baita ere, Eusko Jaurlaritzak ere hor, eskuz hartu bertzula, eta beharrezko zala beste erakundikin harremartan jartzie. Beraz, otzailin 18 ezkau genion, enpresako arduradunei astebeteko epe bat gu, Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundiko ordezkariekin harremartan jartzeko, gure hartin lehenengo koordinazio elkarlan bilera bat egiteko. Hori esan zitzaion. Otzailean 18tik martxun 21, hilabete ematen du, gauz asko pasadie, asko kostatzaigu, lortzie, lehen bilera hori eitie, esan den bezala. Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundi eta Christian Lai enpresako ordezkariekin. Azkenin, lehenengo aldiz bildu ginen, martxun 21, Donostin Foru Aldundien, eta gure proposamenan berri eman genion. Bueno, hemen bilera antola deu, eta poste gea ez, soreazu betetzie, baina zein dago ere erreala? Hipotesi baten aurrin gaude, komunikadietan esan digute, ez da hola arazoik, ez? Ingurumen arazo ere konponduta da hola, oindik proiektu hori osotasunin mai gainin ez dakeunin, eta hori azaldu nahi deu, guk ez dakeula negozio plan oso bat edo bidegartasun ekonomikoko planik,
Ez digutela proiektu teknikoik aurkeztu. Gaur goizin idatzi dugu, ez daukagu jarduera martxan jartzeko eskaera ofizialik, baina gaur esan deunez, transparentziarik eta tingo dula, egite esanak gaur eguarrien idatzi bat sartu digute. Kristian Laia enpresakuek, idatzi hori oindik osotasuni irakurtzeko aukeraik ez dugu zen, beste bilerat izan duelako tartien, baina esan gaur eguarrien idatzi bat sartu dela udaletxien eta aztertuko deula. Eta era hontako proiektu baten oso garrantzitsu den dokumentazio bat ere ez dakeu. Ingurumen inpaktun aurre azterketaik. Momentuz, egoeri hauxe da. Eta oso garrantzitsu den punto bat. Egeitzeiten proiektu siderurgiko bat, baina ze jarduera mota da hori. Jarduera hori da, jarduera klasifikada deitzen dana edo sailkatu. Nolabait, esan nahi duna da, pertsonan osasunentzako arriskutsue izen daiteken jarduera baten aurrin gaudela. Beraz, transzendentzi handiko jarduera bat, eta eskatzen duna da tramite luze bat. Autorización ambiental integrada deitzen dana, edo ingurumen baimen bateratue. Prozesu oso luzi eskatzen du, eta baimen hori emateko organu eskudune, da Eusko Jaurlaritza eta zuzenki ingurumeneko kontseilari ordie. Hori ingurumenen aldetik, baina jarduera honek eskatzen du baita ere, hirigintz antolamenduarekiko errespetu bat, eta plan territoriala edo gure kasuen onartuta da plan territorial partzial bat, 2009 urtien, Urola kostakue, eta kontun hartu plangintza eremun jerarki badakeula, alde batetik hirigintz plana noski errespetain berdula, baina ezin dugu astu, dakeula plan territorial partzial bat, 2009 aldauzana, espresuki, ad hoc eintzan plan bat, zertako. Amu eremuko jarduera industrial hori, herri erdigunin dagoen jarduera hori, trasladatzeko trukutxoa. Espresuki eindako aldaketa baten aurrien gaude. Beraz, jarduera batetaz hitzeiten nahi ganin, errespeta behar da, ingurumen baimen guzti hori eta bi plan hauek. Plan territoriala aipatzen dut, zehoin oso modan dago, 2008 urtienez, garapen, jasangarrile eta zertaz egiten. Lehenengo aldiz esaten du, lurralde antolaketan, garapen jasangarrilen printzipioe txertau egin behar dela. Eta horreatiken esaten da, jarduera industrialak eta gaina klasifikaok dinak, herri erdigunetik kanpo ata berdiela. Eta horiek, erkidego autonomoko, Espainiar estatuko eta Europako diretrizekin bat datostela. Eta hori sustauna izan eta hortako txeintzan espresuki aldaketa hori. Koarro gauzatik itzeiteakun, pixket, nuri kosta zaitu lertzi ez da, baina esan eremu edo toki desberdinetan daola kokauta jarduera hori. Alde batetik trukutxokue, dakeu, bestetik erigunin dakeuna fitxa urbanistikan amue bezala asaltzen dana, laminazioena, Marzial Uzin izenakin asaltzen zaiguna, eta bestetik zabortegilen gaie. Ez dakik prozesu hau maratoi bat izango denez zenbat iraungo duen, zabortegilen gaie momentuz hor usten deu, baina eremu bat badakeu, bai. Bestetik dakeu laminazioe, Marzial Uzineko fitxa urbanistikakin, erabilera industrialakin, momentuz hor da hau. Eta balizko proiektu hau aztertzakun, zuzenin eragiten diguten bi eremuek ditugu. Trukutxo eta errigunie, eta bi horiek pixkat aztertuko ditugu, bata bestekin lotuta daudelako. Pixkat, situatzeko eremu bakoitzen inguruen, trukutxo eta errigunien azalduko dugu. Gaur egun, 2008 eremu horretan ze jarduera daude martxan baldin badaude. Plan orokorra jartzen du hau, baina plan orokorra eta lurraldeko plan partzialak ze aurre ikuspen ditun, eremu horiekiko, eta ingurun baimena ere nola jarri derko litzateken martxan, jarduera hori posible izateko. Bale. Bueno, erriguneatik itzeten hasten gehanin, aigea, amue bezala, esautzen den eremu horren inguruen, eta gaur egun, ze jarduera dakeu, herri erdigunien, bueno, ez dakeu jardueraik ez, ikuste dugu ez dakoela jardueraik, lantekile itxita dago, eta jarduera ekonomikoen gaineko zergan,
baja emana dago, 2013 urtetiken, eta gaur egun udaletxien eremu hortan eman da daun baimen bakarra da, instalazioak desmantelatzeko baimena. Literalki jartzen du por estar las instalaciones obsoletas. Beste punto bat, oso garrantzitsua. Ingurumen baimena, errigunien, labe horiek martxan zaudenien, o martxan jartzen nahi baldin badie. Punto oso garrantzitsua. Ingurumen baimenan inguruen, esan, 2008ko apirilien 30-en, ingurumeneko kontseileri ordik emantzula ingurumen baimen bateratue, baino baldintzauta zenbait betekizun betetzea. Betekizun horiek eraz berdinetakok ziren, adibidez, hor emititzen dien partikulak, gazak, zaratak, hor atatzen den zaborra erreziduek nola gestionau, horko bideragarritasun plana, garai baten jarduera hori iste baldimada ze betekizun dauzketzun, betekizun batzuk asaltzen die. Eta gaina esaten da, baimen hau, efektibo izateko, nik esatizkitutan betekizun hauetanak bete berrituzu. 6 hilabeteko epi daukozu hortako. 6 hilabeteko epien, ez baituzu danak betetzen, ulertzea baimen hau kadukauta daola. Espresuk izaten du hori ingurumeneko kontseilari ordin ebazpenak. Baimena efektibo izan balitz ere, 8 urtetako iranaldi jokiko luke. Momentuz, udaletxien guk ez dakeu ingurumen baimen horren efektibidadein resoluzioek. Eta ez hori bakarrik. Badazkeu, beste zebai normatiba esaten duna, jarduera bat 2 urtez itxite baldin badao, jarduera hori itxitzat ematen dela. Eta beste puntu oso importantie, ingurumen baimenan inguruen, ezin duena ahaztu, amuen nun dagoen kokauta. Ojo preferenti dan zona baten. Hemen udal proiektu batzuk martxan zaila izan geha jartzen, eta esan digute eremu hortan ezin dela ezterrein, flujo preferenteko eremu dalako. Beraz, hori maigainik jarri nahi dugu. Beste gauza bat, 2021 urtin gaude, eta 2008tik 2021 arte, eremu untako arauek asko zorroztu die, eta guztiek bete imerkorieke. Beraz, esan dezakegu gaur egun, eremu horrek ez daukela ingurumen baimenik. Eta Bizkaia gurea ekarri ez, plan orokorrak, hau da, hirigintza antolamenduko plan orokorrak zezaten du amuen ingurun. Berriz rekalkau nahi dut, plan territorial partziala dakula gainetiken, eta plan territorialak amue definitzen dula como área preferente para el desarrollo residencial. Eta plan territorialak hori jartzen baldin badu, hori bete inberdala. Bestetiken, herrigunin ingurun plan orokorrak fitxa urbanistikaz jartzen du, fitxa urbanistika hortan, emate zaio, eremu hori erabilera bat, teknikoki kalifikazio deitzen dana. Etxebizitza erabilerie. Erabakitzen da, industri erabilera izatetik, etxebizitza erabilera pasatzea. Eta gaina, plan orokorran aurrerakinek aztertzen, hau proiektu estrategiko bat bezala ulertza herrientzako. Herriei norabide berri bat eman nahi zaio. Industrie hortik ateatzen nahi da, Europako hola esaten dulako, plan territorial partzialak hola esaten dulako, atea dezagun industri hori hemendiken. Eremu hori garbitu nahi da, ordenazio aske bat, etxe bizitzakin eta regenerazio urbanistiko bat posible indezagun. Horretiken kalifikazio aldatzea eta gaina ulertzen da, ordurarte zaun jarduerari potentzialki kutsakorra izan zitekeela eta atea dezagun trukutxoa. Beraz, esplikazioak eman da, ze ondorio atatzen ditugu. Atatzen ondorio da, balizko proiektuok, ohera hartako proiektu siderurgiko bat, herrigunen jarri nahiko baldin bagenuke, ez dela bateragarrie, hirigintz antolamenduko plan orokorrak eremu hortan ezartzen duen erabilerekin. Eta ez hori bakarrik. Plan territorian partzialan kontra jungo litzateke. Herri bestela erabakitzen estrategi baten kontra eta eskualde mailan Urola Kostak hartutako erabaki baten kontra jungo gineke. Naita edo humorionez jakita ere ezingo genuke baimenik eman eremu hortan. Beraz, amueko zilori deskartatzen dugu, guk ulertzen daulako eta gure okulariek esaten digutelako hori legez kontrako izango litzatekela, baina badao beste alternatiba bat.
Badako Azpeitin beste eremu bat, jarduera siderurgiko bat jartzeko prest da ona. Prest da ona, hirigintza antolamenduko plan orokorrien, hala erabaki zebelako udaletxeko ordezkari politiko guztiek, eta ez hori okarrik. Plan territorial partzialak ere bai, guztien boituzulako espresuki jarduera siderurgikue hor jartzeko. Ez hori bakarrik, kotxin pasatzen ikusten da, ez? Industrie behan montaute daola, por cierto, baimenik gabe. Trukutxon, bueno, hor dakeu erekin hori inda, batzutan dana libre izaten da, eta erekin inda dao. Momentuz, aktibidade industriali gabe. Hainbat instalazio prestauta dauzkebe, bisible ikusten da bezala, eta garai hartan obrak eintzien, baimenik gabe. Plan orokorrak esateu trukutxoen ingurun. Bueno, esateu, nahi naiz, plan territorial partzialak esan duna. Plan territorial partzialak esaten du trukutxo dela área preferente para el desarrollo de actividades económicas eta gainera jarduera industrialak zartzeko. Beraz, toki hori habilitatzen du, amuetik atatzen den jarduera hori hor kokatzeko. Eta noski, erabilera industriala emanez. Ingurumenen aldetik, eremu horrek jada erabilera industriala izaniken, erreixo edo faktible izango litzateke olako proiektu bateako baimena lortzie. Beraz, balizko proiektu era hortako jarduerat gauzatzeko, espazio hori habilitaute egongo litzateke. Bueno, hau dana esan da. Gure konpromisuk da, Azpeitiarran interesan alde lan eitie. Eta usteet, gumen bi gaude, baina udatzin egotzu guztiek dagokigula, olako herri proiektu baten gaurin gaudenien, alderdikeiek alde batea ustie. Eskadeu, alderdikeiek alde batea ustie. Eta personalmente, igual txaskarrile mohun da, baina, bueno, neuk ere EH Bilduko egiturakukin egon naiz, eta eskaudetena da, hau, herri mailan konpontzie eta herritarrak esaten debenai kasoitie. Astu ditzakegun, astu borroka hauek. Eta nik eskuluzatzen dut, zine guztiek juntatzeko, alderdikeriek astu eta benetan Azpeitiarren interesan alde lan egiteko. Hau esan da, eta zailtasun, jarraitzen deu, koarrugadozen alde, irikitzeko alde, prest laneako, prest hitzeiteko, bai? Eta nola ez, azpimarra nahi deu, guretzako herri bezala sustapen ekonomiku dela gure lehentasun nagusia. Eskerrik asko da nahi.